Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Euskal Citira. Gaurkoan hemen elkar ezagutzen ez duten bi gonbidatu izango ditugu. Biak nafarrak, baina herri ezberdinetakoak. Bata Ilurdozkoa eta bestea Iruñekoa. Gaur hemen elkar ezagutu eta solasaldi eder bat izateko aukera izango dute. Nahi duten gaietaz hitz egiteko aukera izango dute hain zuzen. Eta guztia noski euskaraz. Goazen ba, gure gaurko gonbidatuak ezagutzera. Arratsaldeon, ongi etorri Euskal Citira. Mil esker. Zer moduz? Ongi, zu? Oso ondo baita ere. Bueno, konta iguzu gure ikusleak zu ezagutzen hasteko, non dizatozen, nor zaren? Bai, Edurne Lekunberri naiz eta Ilurdotzetik nator. Ilurdotz Esteribar bailaran dago, Iruñetik oso gertu, baina ez da oso ezaguna. Herri txiki bada, eta hori, hortik nator. Izatez bertakoa zara? Bai, jaioa Iruñean, baina hor betidanik hor bizi izan naiz. Eta nolako herria da, Ilurdotz? Ilurdotz da oso herri polita. Txiki-txikia da, 75 biztanle inguru, eta oso leku lasaia eta polita bizitzeko. Zer da gehien gustatzen zaizuna bertatik? Bai, nik erranen nuke hori lasaitasuna, ez? Oso gertu dago Iruñetik, eta orduen badugu aukera Iruñaz gozatzeko eta hiria pixka bat bizitzeko, baina aspertzen garenean, gaten gara gure txokora, eta hor primeran. Zortea duzu, orduan bi gauza dituzue, hiria alboan, baina lasaitasuna eskura nahi duzuen guztietan baita ere. Hori badugu hori Itaroa zentro komertziala daukagu 8 minutora kotxez, eta berriro kotxea hartuta, gaude hor txoko batean. Primera. Eta euskararen presentzia zenbaterainokoa da herrian? Pues ari da gero eta gehiago, ari da berreskuratzen oso azkar uste dut. Ni txikian nintzenean inork ez zuen hitz egiten, galdu zen erabat. Baina gero, bai ikastoletan eta bai batzuk ikasi izan duguna beranduxeago, eta gero etorri den jende berria eta euskaldun nahiko dago. Eta gero eta gehiago entzuten da, kalean. Pozten naiz. Badakizu gaur hemen Euskal Citin hitzordu sorpresa baduzula. Bai. Solaskide bat izango duzu, eta berehala ezagutuko duzuna, eta aske izango zarete nahi duzuen gaieta hemen hitz egiteko. Prest baldin bazaude, zure gaurko bikotearen bila joango naiz. Bale, prest. Ongi etorri? Eskerrik asko. Bimuxu? Zer moduz? Ondo. Bueno, animatu zara. Bai. Oso ondo. Lehenik eta behin azaldu iguzu, nor zaren, non dizatozen? Bale, nire izena Aitor da, Iruñetik nator, 25 urte ditut, eta, kafetegia hontara gombinatu naute, eta animatu oso gustura naiz. Oso ondo. Iruñetik bertatik albotik orduan. Bai. Eta zertan egiten duzu lan? Konsultoria txiki batean lan egiten dut, eta ja 2 urte daramatzatan, eta pozik. Iruñen bertan? Zizurren nagusien, bai. Baina, Iruñetik 5 minutara. Hori da. Eta beti bizi zara Iruñan edo kanpoan ibilia zara? Galdera ona zen, bai, nik 3 urte manituen estatu batuetan, New Yorken karrera bukatu nuen, hemen 2 urte egin ondoren, eta bai, esperientzia ona izan zen, eta, esperientzia hori bukatzean, Iruñara itzuli nintzen. Imagina dezake, sekulako esperientzia, ez da? Eta ingelesez ere primeran moldatuko zara? Pixka bat, bai. Oso ondo, eta zer egiten zenuen bertan? Han ikasten nenbilen, eta aldi berean futbolean, eta azkenek urtean lan egiteko eta euskara irakasteko aprobetsatzen duen. Euskara irakasle lanak egin zenitun orduan? Bai. Oso ondo, eta esperientzia? Ikaragarria, pertsonalki aberastu ninduena eta
eta denboraz gozatzea ahalbidetu ninduena. Bai. Eta beste ikasleekin egotea eta euskara ikasteko gogo horiek sentitzea oso polit izan zen niretzako. Eta zein ziren ikasleak Estatu Batuetan? Pues, bi pertsona Estatu Batuetakoak, bata bere aitona euskeraz hitz egiten ziona, bestea gazte bat Negu Gorriak taldea entzun zuena, eta Negu Gorriak entzun ondoren euskara ikasteko gogoak sartu zitzaizkiona. Eta gero, 3 ikasle Espainiarrak, 2 Madrilgoak eta bestea Bilbokoa uste dut. Eta, bueno, oso mix polita. Bai. Eta nitza, eta ze polita. Bai. Eta nigan irakasle bezala, alnuen oberen egiten. Eta geroztik hemen eman dituzu euskarara klaseak edo? Ez. Gustatuko litzaidake baino, oraindik ez naiz hortan sartu. Primeran, gaur hemen badakizu solaskide bat izango duzula, solaskide sorpresa bat. Eta, prest baldin bazaude aurkeztuko dizut. Aurrera. Bera, Edurne da, Edurne Aitor. Eixo. Ongi etorriak bioi, eta eskerrik asko. Helburua da, zuek lasai eroso egotea, aske zareten nahi duzuen gaietaz hitz egiteko, bizitzako esperientziaz, dituzuen hobiez, bidaiez, musikaz, nahi duzuen guztietaz. Ni nire gauzak egitera joango naiz, eta, tartetxo bat utziko dizu bakarrik, eta gero itzuliko naiz. Vale. Asike, animo eta gero arte. Bai, esker. Pizza eta pinarik gabe bai. Nire izena Aitor. Iruña. Adina 25. Ekonomilaria, kontsultoria batean, bai. Euskaldun zaharra. Euskeraz, familian, lagunekin eta lanean batzutan, baina batez ere lehenengo biak. Galdera ona. Donekin hitz egin nahiko nuke, igual Xabi Alonsorekin. Zuka. Bat terdi esan genezake. Euskara batua eta gipuzkera pixka bat, baina oso gutxi. Ez. Kaixo, Aitor, zer moduz? Kaixo, Edurne, ondo eta zu? Ongi? Bai. Ostuguna, nekatuta. Astea aurrera doa eta nabari da. Ja bihar ostirala, así que... Bai, jazta. Bai, bukatzen da. Eta, zenbat urte dituzu, nongoa zara? Ilurdotzekoa naiz, 51 urte ditut, eta hori, lanbidez aurrez hitzailea. Hemen bertan egiten dut lan, Don Ibane aurreskolan, Iruñeko udala aurreskola batean, eta hori, zure bizitza? Ni Iruñetarra naiz, Iruña bizi naiz, eta zizur nagusian lan egiten dut. Eta zertan egiten duzu? Konsultoria txiki batean, horasen nintzen, orain dela 2 urte, nire ikasketak amaitzerakoan, eta enpresa berdinean jarraitzen dut, eta pozik. Don Ibanen ni futbolera jokatzen dut, badakin non dagoen zure eskola. Bai, ez da. Songi. Eta nik Iturraman bizi naiz, Don Ibanetik oso gertu. Eta zu non bizi zara, ba? Ni Ilurdotzen bertan bizi naiz. Horkoa naiz eta hor bizi naiz. Ilurdotz ez dakit ezagutzen duzun, segurazki. Ez du ezagutzen. Bada, Iruñetik oso gertu, bino jende gutxik ezagutzen du, herrikikia da. Eta bada, Zubiri Eugirako bidean, bino askoz ere gertuago, Iruñetik askoz ere gertuago. Oioki hartu eta hori. Karo, Frantziako bidean. Hori da. Eta oso gertu, Iruñetik ordu laurden batera edo horrelako zerbait. Orduen, bai. Eta seme alabarik eukaztu edo? Bai, badu seme bat, 10 urteko seme bat, eta bai, urtzi izeneko oso polita. Eta zure lana etxeara ematen duzu, eta zure semearekin? Saiatzen naiz, bino agortzen zait pazientia askotan, konturatzen naiz, bai, pazientia guztia agortzen zaidala batzuetan eskolan, eta gero etxerako ez daukan. Pazientzian aldetik, bai, arrazio daukazu, baina oso polita izan beharra dauka, ez, aurrekin lan egitea eta... Bai, oso lanbide polita. Gustoko izan behar duzu, hori ere alaba. Zer bestela, ez bada pixko bat barnetik ateratzen, zaila da.
Eta hor bertan hasi zinen lanean edo beste nunbaiten egon zara? Ez, ibili naiz, bueltaka ibili naiz aurreskola batetik bertzera, eta duela 2 urte aldatu zuten hizkuntza eredua Don Ibane aurreskolan, eta horren ara heldu nintzen horregatik. Baina beti Iruñan edo Nafarroan? Bai. Lana eta beti Nafarroan behintzat bai, beti. Bai. Eta hori, zu esan duzu kontsulta bat daukazula edo? Kontsultoria batean lanetan, bai. Konsultari, bale. Eta, kontsultoria honetan, ez dakit ezagutuko duzu, baino guk proiektu europearrak egiten ditugu, idatzi batez ere, eta gero baita ere kudeatu eta beste gauza batzuk. Europar Batasunak ematen dituen fondo batzuen inguruan doa, baino... Interesgarria ere. Bai, oso polita. Nik ez nuen ezagutzen, baino hor bertan sartzera. Oso arrotza dena, baino... Ez dauka zer ikustikorik aurreziketarekin. Horregatik, bai. Eta, zeren ingurukoa da zure lana ekonomilaria zara, edo ze? Nik bai, enpresaritza eta ekonomilaria ikasi nuen. Eta, ikasketak bukatzerakoan, gazte askok bezala, lan baten bilan, eta horrelako aukera bat suertatzean hartu nuen, eta pozik. Ia 2 urte daramatzat, beraz, eta hor jarretzeko asmoarekin, hasi que, eta pozik. Orduan zure lehenengo lana, ez? Hori da. Eta momentuz, lehenengo lana ez gezurra da. Nire lehenengo lana, nire ikasketekin pixka bat lotzen dut, eta nik Nova Yorken ikasi nuen 3 urtez, lehenengo hemen Unibertsitate Publikoan 2 urtez ekonomilaritza eta enpresaritza ikasi nuen, eta gero nire kredituak transferitu nituen Nova Yorkeko eskola batera, unibertsitate batera, Queens College izanekoa. Eta eman nituen 3 urte, 2013 urtetik 2016 urtera. Eta han izan zen nire lehen lana. Eta zer izan zen? Ikasketekin pixka bat, suposatzen dut egiten zuen? Lotuta, baina unibertsitatean ez. Unibertsitatean matematikako irakasle izan nintzen, baina horrek ez dauka, profesionalki ez dauka bat ere garrantzirik. Izan lezake, baina oso gutxi. Baina nik Eusko Jaurlaritzaren ordezkaritzan egon nintzen Manhattanen, eta batez ere Esprit agentziarekin lanean, euskal enpresen esan genezake produktuak saltzen saiatzen nintzen Amerikar merkatuan. Eta hori izan zen nire lehen lana, hau nire 2. lana. Begira, hori ere interesgarria. Bai, interesgarria. Eta espero oraindik ere lan interesgarri gehiago suertatzea. Nire lanean edo kanpoan. Horixe. Pinari gabe. Edurne. Ilurdotz. 51. Aurrez hitzailea. Berria. Lanean, lankideekin eta aurrekin, eta familiako batzuekin, semearekin batez ere bai, eta hori. Euskaldun guztiekin. Zuka. Ez. Ez, kasik, baina oraindik ez, falta zaigu pixko bat. Eta Nueva Yorken egon zinenean, eta dena ingeleraz edo... Bai, dena ingeleraz. Han badago Espainiar edo esan genezake Latinoamerikan kolonia handia, oso handia, baina, karo, hemen gertatzen den antzera euskararekin, han gaztelania hitz egiten ez dutenez, ingelesez hitz egin beharra dago, zen bestela beste pertsonarekin, respetu falta bat bezala hartuko luke, hemen Iruñan gertatzen den berdina. Baina ingelesez ia egun osoa, eta etxean baita ere, ni etxean brasildar, kolombiar eta katalan batekin bizi nintzen, baina gure hizkuntza ingelera zen. Orden ingelera maila ikaragarria duzu, claro. Nire ez bezala. Pixka. Nire ez bezala. Hizkuntza gustoko ditut, eta nire aukera hau izan nuenean, esperientzia hau izan nuenean, egia esan, euskera, ingelesa asko ikasi nuela bai. Aukera polita. Horain frantsesarekin nago pixkat, nire helburua. Niri ere gustatzen zaizkit hizkuntzak, pilo bat, bai. Bino ez dut aukerik izan. Nabarida. Ez dut aukerik izan horrela ingelera adibidez oso gutxitan hitz egiten dut. Eta oso gutxi dakit. Bino adibidez, nire herrian bizi da, berez frantziarra den
tipo bat, eta egiten dugu hizkuntza truke, ez? Bai. Horrela esaten digu, orduen, ni joaten naiz batzutan bere etxera, eta orduen hitz egiten dugu frantsesaz, eta beste batzutan bere etortzen da nire etxera, kafe hartzera edo, eta orduen euskaraz, eta hori da gure... Deia ona. Bai. Eta, bueno... Beraz, zu, euskaraz berari irakasten diozu eta frantsesa hori da. Zuri. Egin genuen pixka bat, bueno, berak bazuen hori gramatika aldetik pixka bat ikasi zuen euskaltegi batean, eta nik ere banuen frantsesa oso gutxi, bino zertxo bait, ez ginen zerotik hasi. Bino gero, saiatzen gara, hori, bere etxean frantsesaz, nire etxean euskaraz, ez? Gero, herrian erderaz egiten dugu, gara. Bino, bai, hori da gure hizkuntza truke. Eta zuk euskaraz eskolan ikasi zenuen, familian, edo non ikasi zenuen? Nik ikasi nuen batez ere, bueno, euskaltegietan, eta batez ere hizkuntza eskolan, Iruñeko hizkuntza eskolan. Eta zenbat urterekin hasi zinen, edo zenbat dara maztu euskaraz? Bueno, pues, hasi nintzen institutuan, 16 urtekin edo, eta hori, pues, hor sartu nintzen Apiñon, eta azkenean hori, pues, 22 urtekin edo, ja nintzen barnetegi batera, eta hasi nintzen ja, eta hori, pues, gero erabiltzen dut alduan guztietan, eta gustoko... Osea, hogei urtez orain euskera ikasten, eta orain euskera irakasten. Hori da. Horrek merito dauka. Eta gaina euskera ez da hizkuntza erraza ikasteko. Ez da batere erraza, ez. Eta hogei urtetan... Bai, bino dena da jartzea, osea, nik beti erraten dut, nik ez dut zer berezirik, ez? Orduan, nik ikasi baduz erratik beste inork. Bueno, baina ez dakit, hor behar bada ez da baidaren bat izango genuke zen euskera ikastea oso zaila da. Eta batez ere, urte tarte horietan, 30-40 urte tarte horretan, pues, semeak direla, edo aisialdia dela eta, edo lana dela eta, azkenean denboratera beharra dago eta ez da bat erraza. Ez da erraza, ez da, Osa, meritu handia dago. Bai, baina, bueno, posible da. Posible seguro. Ondo. Eta zuk euskara ikastolan edo non ikasi duzu? Nire familia euskalduna da, amaren partetik familia euskalduna daukat, Lazkaokoa, Goierrikoa, eta aitaren partetik ez da euskalduna, baino ikasi dute eta ulertzen dute, eta behar bada hitz egin ez dute hitz egiten, baino espresatu eta ulertu bai. Eta, bueno, nik uste hizkuntza altxorra izan da, ezin dugula galdu. Eta horregatik jartzi dizun lehen pixkat adibidea eta pixkat konparaketan Nueva York eta Iruñeraren tartean. Konparaketa, ze konparaketa ez. Hizkuntza aldetik gutxienez, hizkuntza aldetik han ingelera esan genezake hizkuntza dela. Eta gero bigarren hizkuntza edo hizkuntza gutxiago hitz egiten den hizkuntza gaztelera da. Eta hemen pixkat aldero ez izango nintzake, hemen gaztelania izan zen da, hori da, gaztelania nagusi, eta gero euskera. Zaila da azkenean horri buelta matea. Baina, azkeneko bola honetan, Mendia eta hondartza, baina bat aukeratu beharko genuke, behar bada mendia. Musika denetarik, roka, popa, denetarik, irratiko abestiak, denetarik bai. Ez instrumenturik ez. Irakurtzea oso gutxi. Azken liburua, irakurri lehenengo orrialdetik azkenekora, oraindik ez du gogoratzen. Baina azkenekoa irakurri nuenean, azkenekoa aste honetan irakurri dut, eta horri batzuk bakarrik, Revillaren biografia edo azkeneko biografia. Bai, kirola oso egin dut eta futbolean jokatzen dut. Asko. Azken bidaia Granadara nire lagunekin. Nik beti begiratzen badiot igual leku txiki batean, ez? Begiratuta, nire herrian ikusi izan dudana da euskararen egoera aldatu dela pilo bat. Urte azken
urteetan, ez? Bai aldatu zela erabat urte gutxitan eta baino ari gara, ez, buelta ematen. Zen nire aiton amonak, adibidez, nire amatxi almandotzekoa zen, hori euskaldun petu-petua, bino aitetxi ilurdotzekoa bertakoa zen eta euskalduna zen ere bai. Nire aitak ez du inoiz ezer jakin, ez ziotelako inoiz hitz egin, eta orai seme-alabo berriro bueltatu gara, ez? Eta hor nabaritzen da, ilurdotzen bertan, nabaritzen da hori justo gure belaunaldian erabat galduta zegoen, eta hori gero eta gehiago entzuten da plazan, ez? Plazara ateratzen garenean, kasienak euskalduna gara gaur egun. Gertatzen dena da, kostatzen zaigula gure artean, batez ere, ezitu garelako erderaz. Eta orduen, harremanaia egina dugunean erderaz oso zaila da horri, ez? Baino seme-alabekin eta denek egiten dugu. Eta, batzuetan konturatzen gara jode, plazan gaude 5 pertsona eta 5 euskaldunak. Eta orduen, hasten gara, txipa aldatuko dugu, ez? Eta hasten gara. Batzuetan izaten da, bizkat, ez da oso espontaneo etzaigu ateratzen, bino behin jarrita, ematen diogu. Bai, zurekin ados nago. Zen, nire lagunekin sentsazio hori dauka, eta batzutan, behar bada, euskeraz hitz egiten ez duen norbaitekin zaudenean, gaztelaniaz hitz egiten duzu, eta pertsona hori joatean, azkenean inertzia horrek gazteleraz hitz egitea eramaten zaitu, eta hori akats bat da, baina badakigu. Eta egin behar duzu konstienteki hori, aldaketa hori. Zen bestela, jarraituko genuke beti erderaz, ez? Eta gure artean ere askotan esaten dugu, ez? Nahi badugu gure seme-alabo beti euskaraz hitz egitea, eta gainera esaten digu, euskalduna da, zergatik ez diozu euskaraz egiten, ez? Eta gero gure artean askotan, bi euskaldunen artean egiten dugu erderaz, ez? Orduen, horri buelta ematea batzutan zaila da. Baina, lortzen ari gara. Eta herrian hori, jende pilo bat, etorri diren guztiak nik uste, hori bikote gazteak eta denak euskaldunak. Eta horrek ere laguntzen du gero herriko giroan, ez? Eta Ilurdotz, herri txikia izanik, herri edo hiri handi batera joan zarenean, ze sentsazio izan duzu edo zer sentitu duzu? Adibidez, ezakitzu, azkeneko bidaia ezakit noa izan den? Bartzelona da azkenekoa. Bartzelona, adibidez. Eta ara joan eta, wow! Bai, egia esan niretzat Iruña handia da. Osa, ni Iruñera etortzen naizenean, niretzat da, ostras, gero badakit, eta orden nik beti ez dauka sensazio ezberdin bat. Ni Iruñara heldu eta niretzat handia denez, gero heltzen naiz Berlinera, adibidez joan nintzenean, izango da oso handia, baina ni hemen mugituko naiz eta niretzat ez da... Eta noiz barkatu, eta noiz egon zinen Berlinen? Berlinen aurreko udan. Eta gustoko zenuen? Bai, joan nintzen, gainera, gu mugitzen gara lankideekin askotan, beste leku batzuetako eskolak ikustera, edo, eta joan ginen Berlinera udan eta gure oporretan, bidaia bat antolatu genuen eta oso gustora, baina egun batzuetan joan ginen eskola txiki batera. Eta, bai, gustora. Eta, hiria iruditu zitzaidan ikaragarri polita. Eta oso interesgarria, bali gauza pilo bat egiteko. Egun asko ematen ditu danean, egia da agobiatzen naizela, baina hemen ere agobiatuko nintzateke. Karo, normala, zure bizitza herri txiki baten inguruan antolatuta duzunean, Berlin bezalako hiri batera ez, bai, horretzen dut. Baina, kontaiazu pixka bat Berlineko esperientzia hori zen. Ez bakarik hiriarena, baita ere eskola horrena, ezakit, zuen zer ikusi zenuten? Bai, ez zen eskola ezen, esaten zioten familia espazio bat, edo, ara joaten dira familiak, euren aurrekin, eta hor badire profesional batzuk, eta orduan, pixka bat ikastera edo profesional horiek esaten dietez nola egin hainbat gauzetan, batzuetan zalantza asko izaten ditugu gurasoak, eta hor ematen diete aukera aurrekin joateko, eta nik nola kudeatuko nuken hau, edo nola zer egingo nuken egoera konkreto honetan, Biak gustoko, baino nahiago mendia.
denetarik entzuten dut, baina horrela gustoko roka batez ere. Bueno, saiatu nintzen pixko bat trikirekin, baina ez. Jo, ez. Bai, asko. Oraitxe bertan, atzo bertan hasi nintzen opiniones de un payaso. Bueno, gero eta gutxiago. Baina, bueno, txirrindulaz posible dudanean eta eguraldi polita dagoenean. Bai. Azken bidaia Bartzelonara lagun batzuekin. Eta, bueno, espazio hortan, bazen area espazio bat, eta iruditu zitzaigun guztioi, gelditu ginen, eta, bueno, ere saiatu gara hemen gure eskolatxoan sortzen horrelako txoko bat, arearekin pixka bat aritzeko, area, osea, hondartzako area, fin-fina eta horrela ez, eta hor hainbat obietu, trasbaseak egin ahal izateko, eta hori komentatzen ziguten horkoek oso terapeutikoa dela. Areak lasaitzen dituelako aurrak pilo bat. Hondartzeko sentsazio hori horrek lagunduko du. Hori da. Eta, bueno, printzipioz, omen dago terapia bat helduendako ere bai, arearekin lotuta. Baina, bueno, guk erabiltzen dugu ez terapia bezala, baizik eta beste aukera bat emateko jolasteko, aurrei. Eta, bueno, oso bonita, oso interesgarria mundu hori ere. Galdetzen izun zen, baita ni ere, Berlinen egon naiz eta, bueno, berbada bisitatu duena pixkat desberdina da, baina baita ere kontatuko izut historia bat zen, gara jotean, gu Airbnb-ko etxe bat alkilatu genuen, eta neska bat ezagutu genuen, neska gazte bat, 30 gutxi urtekoa edo 30 piko urtekoa, eta kasualidadez, bera komikoa zen, eta gonbiatu zigun bere show batera, eta han Berlinen, nitan ere orduko neska laguna, taberna hortan, internazional ambiente batekin, batzuk alemaniarrak, beste batzuk amerikarrak, beste batzuk Europako beste herrialdatzutakoak, eta oso gau polita izan zen, eta Berlin horrelako ambiente batean bizitzea asko gustatu zitzaidan. Eta hiria baita ere, esan duzun bezala, oso polita da, eta historian niretzako Berlinek hiri horrek daukan historia ikaragarria da, oso bisiblea. Bai, horma iruditu zitzaidan oso polita Berlineko horma, baina gero nola dagoen ere ez dakit nola deitzen zioten, baina da holokaustoaren inguruko, jarri zuten, ematen du hilobiak direla. Bai, bakit. Ostras, hori iruditu zitzaidan, unkigarria, hor sartu eta hor laberinto hortan sartu. Baina nik uste dut, hori egin zen helburua pixkat galdu dela, ez dakit zen. Nik uste dut, hori egin zuen gileak beste zerbait bilatzen zuela. Oraingo jendea, nik uste dut, ara doa eta argazkiak atatzen ditu, eta hor murgiltzen da, eta ona igotzen naiz, ez du hango esanai puroa hartzen. Igual, ez dakit, hori nire sentsazioa da. Baina bai, nik zurekin dator eta unkigarria da, oso unkigarria. Niri iruditu zitzaidan hor energia ikaragarria zegoela. Ez dakit nola azaldu, baina sartu nintzen hor pixko bat laberinto hortan, eta zure burua galtzean, eta bakarrik ikustean, bai, hauz nago zurekin. Iruditu zitzaidan oso, ostras. Eta gero baita ere, niri hanengo nintzenean, gustoko izan nuen, adibidez ez dakit ze hiriko partea zen, baina bazeuden horrelako eraikinak eta imaginatzen dut, gerrako garaiko disparoak zirela eta paretetan zeuden ikusten ezakeen zuloak eta niretzako hori izan zen pasada bat. Eta ziur nago hemen, seguro izango direla, horrelako gauzak, bino igual ez ditugu ezagutzen edo... Baina nik uste hemen pixkat estaltzeko joera izan dela. Eta nik uste buelta eman dela eta hori erakutsi ez nahi dutela. Ez dugula. Zakit, bakoitzak nahi egin bezala. Baina bai, nik uste, ez gara sartuko rollo honetan, nik uste Alemaniako
pentsatzeko era, oso desberdina dela. Hemengoarekin konparatuta, gutxienez historian zehar. Bueno. Eta Iruñara itzulita, Iruñan, adibidez, larun batean, igandean ez, baina larun bat atxalde baten zein zenuke? Iruñan? Planen bat, bai. Bueno, beti dago zerbait egiteko, ez? Neri gustatzen zait ikaragarri, estafetak aletik adibidez poteatzea eta hori pintxoak hartzea edo oso gustora, eta, bueno, askotan esan behar nuen, askotan ez baino noiz egiten dugu, eta nire semeari ere gustatzen zaio, igual berarentzat delako zerbait berezi, ez? Iruñera etortzea, ikasten du Zubirin, orduen momentu honetan bere bizitza dago herrian, ez? Gaur goizean behar bada, nire lankide batek gobernuko ministro berrien inguruan hitz egiten ari ginenean, Pedro Duque ministro berriaren inguruan erakutsi dit pertsona batek Twitterren idatzi zuen tweet bat, esanez hemendik aurrera Kongresuko eztabaida guztietan Pedro Duque erdian baldin badago, Pedro Duque galdetuko du. Zu espaziora bidaiatu duzu? Ez? Ba ni bai, beraz isildu. Oraintxe bertan. Nere hiriari, Iruñari zer falta zaion? Eguzkia. Batez ere Alde Zaharra bisitatu eta ez dakit, eta ingurukoa ere txirendulaz, albada, bisitatu ere. Zein beste herri Nafarroan Lizarra asko gustoko dut, lagunak dauzka dalako, eta Nafarroatik kanpo Nova York. Desertura zer eramango nuke nire hiritik, San Ferminak, albada, eta berdea. Aitortu daitekeen pekaturen bat, pekatuetan ez sinestu, igual politikoki ez da ondo ikusita egongo, baina Ibarretxe gustoko dut. Eta orduen berarentzat Iruñera etortzea eta San Ferminak ikaragarri gustatzen zaizkio, oso... Eta gehiago gustatuko zaizkio. Bai. Gainera, hori nire amak esango lukeen moduan, atera behar bada amaren antza, pues bai, gustatuko zaizkio. Baina pixka zailago izango duzen. Bueno, zuk ere zaila izango zenuke. Claro, San Ferminetan atera eta goizeko 6etan, etxera noa, etxera, ilurdo etxera. Bai, pues... Goizeko 6etan. Pues... Piskat Mozkor. Guk izan dugu, suerte ikaragarrian nire aita beti zegoelako prest. Eta gainera beti erraten zigun. Lauan aia arreba gara, eta beti erraten zigun. Ez sartu, ez igo Mozkorti baten autoan. Inoiz sekulan ez. Deitu, eta hori bai, beti erraten zigun, mesedez lauok batera. Lauok? Lauok batera elkartu. Ze lau? Zu lagunak? Nire nahi arrebak eta bale. lauok batera, osea, ez naiz ibiliko ego hau osoa bidaiak egiten. Baina laurok elkartzen zaretenean eta erabakitzen duzuenean etxera joateko ordua dela, ordan deitu telefonoz, eta jaisten zen, Iruñera eta herriko besta guztietara. Ibiltzen ginen beti bestaz-besta, orduen momentu hortan ez zegoen orai bezala Boibengo hori, ez? Hori jartzen dutela autobus hori, orduen aitak egiten zuen Boibengo. Ulertzen dut. Nik ere San Ferminetan, ni Iturraman bizi naizenez, Iturramara edo oinez edo autobusez bete nintzen. Egia da autobusarekin, pixka bat zailagoa dela zen autobusak ordu batean behin pasatzen dira. Baina bestela oinez joten nintzen eta arazorik gabe. Bertan bizita. Eta inguruko festetan ere, edo lagunekin, edo lagunen gurasoekin, edo nire gurasoekin. Gu hortarako sorte ikaragarria izan dugu, bai. Eta horrela. Eta ziur tokatuko zaidala, niri ere mendik gutxira, nire semearekin orai, 10 urte ditu, mendik 5 urtetara, edo lehenago, tokatuko zait. Baina,
pozik egingo dute, bai. Eta galdera pixka bat zaila, ezakit, Bai? eta seme alaba gehiago izateko mogori? Ez dut inongo asmorik. Ez, Batekin aski, batekin pozik. Bai, oso pozik. Ja, bueno, pues, ezagutzen du zer den amatasuna eta, baino bizitza egiten du aldaketa ikaragarria. Orduan, bai, aski. Ondo. Nire planetan behintzat ez da sartzen, horrela. Eta zu, familia eta seme alabarik ez, Oraindik ez. Oso gazte zara. Bai. 25 urterekin gauza horietan pentsatu ere ez. Tokatzen zaizu bizitzea. Beste gauza batzuk ditut buruan. Hori da. Berlin, adibidez. Begira, iaz Berlinera joan ginenean, lankideekin joan ginen, eta semean nirekin etorri zen. Oso pozik egon zen. Basango izut, nik Berlinen izan da, esango duke, janari obrena probatu dudan lekua, izango litzake. Zeran hor, zakit nola ditzen zen, Checkpoint Charlie ondoan, bazegoen taberna bat, buffet moduko taberna bat, eta han pasta bat egin zidaten, haze pasta, momentuan egin, eta zuk ikusi nola egiten duten, eta gazta hortan parmesano ikaragarri hortan pasta mugitu, eta zuk, bai, hori nerea da, oso ona. Euskal Herrian baino hobe, esan barra daukat. Euskal Herrian baino hobe. Pasta, seguro. Bai, pasta, ez? Beste gauza batzuk igual ez, baina pasta, hango pasta, buah. Eta bakarrik horregaitik, itzuliko nintzateke Berlina. Bai, ostras, horren. Bakarrik horregatik. Nik ez daukat buruan, horren ongi jan nuenik. Ba, esetizut, taberna hontan, bufet hontan, oso ondo. Eta, bueno, ni bakarrik bizpairu egunen manituenan, eta bisitatzeko, denbora gutxi izan nuen. Eske gainera oso ondia da, behar duzu denbora, guk ere aste bat eman genuen, eta hori. Gainera, aur batekin ere beste ritmo bat hartu behar duzu, ez? Beti. Bino, bai, nik beharko nuke denbora gehiago, ongi ezagutzeko eta pixka bat pateatzeko eta hola. Hori neukan buruan bueltaka, a ber. Asko gustatzen zait, ez utzi beharko gaur egin dezakezuna. Asko. Bat horrela beti burura etortzen zaidana da, behin galdetu niola eskolako ama bati, ea noizko espero zuen hurrengoa eta ez zegoen ordu. Falta zaio, txoko bat, horrela aterpe txiki bat, eguraldi txarrarekin egiten, hor egoteko aterpean. Egun bat aski eta sobera izango nuke nire herria ezagutzeko, oso txikia baita, bino, joango nintzateke mendira, inguruko mendi koskorrenera, Lakarri izenekoa. Edozein herri txikia. Nire herritik, eramango nuke oxigeno eta lasaitasuna. Ziurazki asko, baina ez zait orai horrela bat ere etortzen burura. Maialen Lujambio. Eta zein izango litzake hurrengo zure bisitatuko zenuke zure hiria? A ber, niri asko gustatuko litzaidake Hego Ameriketara joatea. Bai. Bakarrik, familiarekin? Nik uste dut, bidaia hori egingo nukela bakarrik. Bai. Gustora gainera. Zeratik, jende osoa, mundu osoa berdin hasten du. Ni Amerikara edo Hego Amerikara bakarrik. Nire motxilarekin. Bai, horrela. Denbora pila batekin, uda batan, edo... Bai, hori, gainera denbora gehiago, ez? Ez dakit zergatik, bino, bai? Pizka bat igual ere, erronka bezala, ez? Erronka da, bino aldi berean hizkuntza ezaguna, hori niretzat importantea da, ez? Komunikatzeko eta bestela, ostras, horrek ematen dit ziurtasun handia.
Baina gero, iruditzen zait oso, ez dakit, oso erakargarria egiten zait. Bai. Hizkuntzarena a priori, ez? Bai, gaztelania hitz egitute, baina gaztelania. Ja, baina, bueno, ez dakit, elkar ulertzeko modukoa bai, ez? Orduen, bai, joango nintzateke gustora Txile aldera, edo Argentina, bai. Argentina euskal etxe asko, bai? Hori bai entzuna du. Gustora joango nintzateke bai. Baita nire, igual, Ego Amerikak, Argentina bai, Ego Amerika osoa, igual ez, baina Argentina bai. Argentina, baina lagunak dauzkat, Nueva Yorken egin dituen lagunak hangoak dira, batzuk, ez guztiak. Baina, bai da, ara joateko esaten didate, karo, bai, Argentina tokitan dago. Tokitan dago eta oso handia da, hor bai behar duzula, ez, denbora. Gainera. Baina nik uste, igual, uda hontan, munduko txapelketa dela eta, igual, destino hona izango litzake. Argentina, igual, futbolan irabazten badu eta semifinaletara llegatzen bada, eta bakizu argentinarrak nolakoak diren, seguro polita izango zela, irabazten badute, galtzen badute, igual ez. Galtzen badute, bueno, ni hemendik manoa, lehen baino lehen. Oso ongi, bai. Ni futbola oso gustoko dut, parkatu. Bai, Futbola oso gustoko dut. Nik futbola horrela, futbolaren mundu hori ez dut bat ere maite. Gero, kirola bezala, pues, bai, baina gero horren inguruan dagoen mundu hori. Bai, arrazoak ez. Baina futbolaren mundua oso handia da. Ja. Eta oso handi horretan, badaude gauza oso batzuk ere. Seguro. Bai. Nik horregatik jarraitzen dut. Eta adibidez, nik jolasten dudan taldean, San Juanen, esan dizut, jarraitzeko arrazoi nagusia, guztion artean bildutako edo sortutako sentsazio eta ambiente hori da. Azkenean, zu lanetik atera eta aste txarra izan duzu, baina entrenatzera zoaz eta futbolean, ostikadak ematean hasten, baloiari, beti baloiari, lagunei ez. Bueno, lagunei batzuta baino, baloiari. Hori dena hasten duzu eta txip aldatzen duzu eta dutxera llegatzerakoan, entrenamendu bukatzerakoan, esatu duzu, ze ondo. Karo, entrenamendua ondo joan bada, baina, bueno, gaizki joan bada baita ere. Azkenean, txipaldaketa hori beharrezkoa da. Gainera, orain, ezi jogak, ezi zumba eta holakoak modan daude. Nik uste dut. Nik ez dut horrela, inoiz egin horrelako kirol bat entrenatzera joan behar izateko. Gomendatzen dizut. Nik behar dudanean hartzen dut txirrindula edo ateratzen naiz pizka bat egiltzera, eta hor bertan, nire herrian da, etxetik atera eta zaude paseoan. Zelaia. Bai, niri adibidez Iruñean edo hirietan egiten zait pizka bat arrotza, ni etxean nagoenean edo nire semeak berdin, erraten dugu, bueno, ni kalera noa. Eta Iruñean edo hirietan ematen du kalera joaten zarenean zerbaitera, edo ogia erostera, edo kalera egotera, oso arraroa izaten da. Orduan nik hori botatzen dut faltan joaten naizenean hori. Eta ja ematen dudanean denbora pixko bat hiri batean, behar dut kalera joan, ezer ez egitera, kalean egotera. Eta herrian ateratzen naiz eta kalera, noa? Baina hori bakarrik herritan kontatzen da. Bai, konturatzen naiz, Hori da herriak daukan gauza hon bat. Bai, baina nik uste dut hori ere, hirietan galdu dela zen. Nik uste dut lehenago ere izango zela hirietan naiz eta jende asko izan. Bestera batera, baina bai, orain galdu da. Bueno, nik ez dut bizi izan, baina galdu da, fijo, seguro. Claro, osea, nik adibidez Onibanera joaten naizenean lanera, ikusten dut auzoa beti dela leku bat, mendik beste leku batera joate, osea, de paso, esango genuke. Jendea eta aurrak ez dira ateratzen kalera, kalean egotera, kalean bizitzera. Beti joaten dira ez dakit nora joateko. Nik uste dut... Orduan, niretzat hori ez da atsegina. Karo, orain nik uste baietz, zen etxetik ateratzerakoan zerbaiten bila zabiltza edo zerbait egiteko helburua daukazu. Baina nik adibidez, gogoratzen dut, eta gainera oso ondo gogoratzen dut, txikian nintzenean, parkera, futbolera, jolastea, joatea, oso gustoko nuela. Eta nik uste dut, igual hori galdu da.
txikiekin. Nik uste dut baiet. Denbora dela eta, gurasoen lana dela eta, ez dakit zergatik, baina hori galdu da. Nik uste dut, daramagun erritmoa, dena daukagu ja programatua, ez? Hemendik atera eta joango naiz ez dakit nora, eta gero beste ekintza hau, eta gero beste bat, eta heltzen gara, ja, pues, 8 aldera, eta oraindik etxerako lanak egin behar ditu. Nik uste dut hor galdu dugula bizi kalitate ikaragarri, eta hori herrietan oraindik mantentzen da. Ni horrela bizi naiz, ni heltzen naiz etxera lan egina, eta gero normalen arratsalde osoa libre daukat, eta nire semeak ez du ezer, egiten du egun batzuetan pilotan aritzen du, eta dantza. Baina beste egunetan ez du ezer, nahi du kalean egon, lagunekin jolastu, eta hori posible da bizigarelako horrez, bizigaren lekuan. Eta Ilurdoz gainera hortarako oso leku hona da, ze ez da pasatzen hortik errepiderik. Errepidea ara joaten da eta hor bukatzen da. Orduan, ez dago trafiko handirik, ara heltzen den guztia da ezaguna, eta ez bada ezaguna beti, egiratzen dugu. Susmoa daukazu, nondik zatoz? Loren etxera zatoz. Ez, baina esan nahi, eta orai askoz ere jende gehiago ibiltzen da, baina hortarako, konfidantza osoarekin, ez dakit, 4 urtekin ateratzen dira ja haie bakarrik, bazara, biltzen dira nenekara. Aizu, bakatuko jazu, baina nik ez zaitut sinisten. Zu ez zara euskaldun berria. Euskaldun berria. Zu ez zara euskaldun berria. Oso ondo itzaritu zu euskeraz. Egiten dut asko, Irakasle hona izan zenuen. Bai, irakasle honak izan dituen, bai. Bat baino gehiago, 20 urtetan, 20 urte baino gehiagotan. Bai. Eta bereekin kontaktuan jarritzen duzu, edo? Irakasleekin? Bai, irakasleekin. Jo, pues, markatu ninduen bat da, hizkuntza eskolako neska bat, eta ez dut berriro ikusi. Pena da. Pena bada, bai, ez dut berriro ikusi. Ez dakit? Ez dakit. Nik ere euskara klaseak eman nituenez Nueva Yorken, saiatzen naiz batzutan, berei e-mailak bidaltzen eta adibidez Thanksgiving egun hortan, e-mail bat bidaltzea ez zait ezer kostatzen eta saiatzen naiz urtero. Eta lagunak direnekin kontaktua beti, baina ikasle horiek pixka bat zailagoa da zen azkenean ez dokazu lagun erlazio hori, baina saiatzen, mantentzen saiatzen naiz. Bai, igual beste momentu batean, bai, egingo nuke, baina hor, jazta pasatzen hori nire bizitzan, eta ez dut, eta sekula ez dudan ez berriro ikusi, ez dakit hori ezagutuko nuke, bai, ezagutuko nuke. Ba, nik, esango zu zerbait, ni irakaslea banintz, eta hemendikan 20 urtetara, nire ikasle batek horrelako euskera hitz egingo balu, nire errua ez ditzak izango, zen bakarrik hilabete bat edo 6 hilabete eman baina oso harro sentituko nintzateke, oso harro, eta oso pozik, benetan, nik uste, mezu bat bidaltzen bai duzu, egun ematean kaletik uste mauz, eta euskeraz, ibiltzen dugu. Bai, ikuste mauz bino ez dut aukerarik izan, eta telefonoa ez ezer, ez daukat bere kontakturik, baina bai. Seguro oso pozik jarriko duzula, seguro. Bai, egia. Ni ere gustora hitz egingo nuke berarekin, eta erranen nioke gainera, ostras. Porque bai, bera izan zen gainera, txip hori sartu zidana, ez? Hasi nintzen gogotsu, baina, heltzen da ere momentu bat igual batxe egiten duzula, eta hor, bai, izan zen bera bultzatzailea. Eski, urtetan bizitzako momentu pila bat biziko zen dituen, eta azkenean euskera usteko gogo edo ia obligazio hori horre ibiliko zinak eta azkenean buelta emango zenion eta hori meritu handia dauka. Bueno, bikote, gustura ikusi zaituztet, oso ongi moldatu zeate eta eroso egon zeate. Polita izan da esperientzia horretik ezagutzen ez zenuten norbaitekin solasaldia konpartitzea? Bai, niretzat harrigarria zen, normalean kostatzen zait pizka bat hori, harremanetan, batzutan ez dakizu oso ongi nola hasi bino, suertatu dira gauzak eta bai.
Nire partetik ere, hasieran pixka bat igual arraroa, baina gero ja, azkeneko 10-15 minutuak oso lasai. Gustora, bai. Entzun detenen arabera, biok ere etzarete makalak, aktiboak, hizkuntza zaleak, gero ikusi eta mankomunean zenutela bidaia zaletasuna baita ere, hortaz asko hitz egin duzue. Zer da hola bakoitzaren gandik deigarriena egin zaizuena, edo gehien gustatu zaizuena, edo... Nire aldetik uste dut argi daukazuela eta bere euskera maila dela. Osea, 22 urterekin edo 16 urterekin hasi eta 22 urterekin ja serioago jartzea euskara hitz egiten edo ikasten, niretzako, vamos, meritu handia eta, jo, izugarria, niri ere ala iruditu zait, hor lan asko egina duzu, urte askoan, eta nire estekoa. Osea, esan nahi dut, ez daukat ere sensazioa kostatu zaidala pilo bat. Eta hemendik animatzen ditugu, jende animatzen dugu euskara ikastera, eta ez dela hain gogorra ere, eta bidazte emaitza lortu daitezke. Jende asko galdetzen dizu, gero, baina lortzen duzu horrela espontaneo euskaraz hitz egitea, eta bai, eta batzutan konturatzen naiz oso sartuta nagoenean, pentsatu ere euskaraz pentsatzen dudala, ez? Lanean adibidez, norbait etortzen zaizu, ateratzen zaizu ja euskara, ez? Egiten zait eta oso zaila txipa aldatu behar badut denbora guztian, hori bai. Batzu badute erreztasun handia hortarako, ez? Igual, hemen euskaraz, hemen erderaz, ni hortan murgintzen naiz euskaraz, eta gero kostatzen zait, eta alderantziz ere bai, ez? Orduen, baino bestela, bai. Ze pozgarria. Eta niri oso interesgarria iruditu zait hori Nueva Yorkeko esperientzia hori, ez da, bai, inbiripuntxoare emantu du. Eta gero hori, euskara irakastea. Irakasle baita, hori esperientzia oso politxa, pertsonalki izan behar du. Eta hori, horren gaztea izan da ez, niri beti eman dit hola pixko bat enbidia hori, ez? Horrengo gazteek ze aukerak dituzten hori, bidaiatzeko horren goiz eta hori. Bai, bai. Nahi izan ezkero aukerak mordoa dira, orain, bai. Ba, hausi izan da guztia gaurkoz, besterik ez, mila esker etortzeagatik, eta plazer bat izan da zuei entzutea. Zuei gonbidatzeagatik. Eta horrela jarraitu biok, eta hurrengo bat arte. Eskerrik asko. Bueno. Iritsi da saioari amaiera eman eta agur esateko ordua. Gaurkoan Edurne eta Aitor primeran moldatu dira. Eta oso interesgarria izan da beraien esperientzien, ideien eta gustuen berri izatea. Hurrengoan beste 2 nafar gonbidatu izango ditugu hemen. Beraz, ez ezazue galdu. Ongi izan eta hurrengora arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.